Kaixo, egunon, hemen gaude jolas garaian txinparti irratitik zuzenean. Gaur beste gauza batzuen artean, txisteak, asmakizunak, berriak eta bar izango ditugu. Izugarria izango da eta ondo pasatuko duzue. Has gaitezen. Zergatik gertatu gaur, Markel? Harrituta utzi nauten hiru berri dakarski. Hasteko, 2011 urtean Portugal eta Espainia batuko direla Iberiar Penintsula estatua osatuz jakinarazi didate. Benetan? Bai, gainera gaur egun historikoa da Espainiarentzat. Presidente berria daukagu, lehen emakumea, Albako dukesa. Wow, izugarria, sinez gaitza. Ez dut uste gai izango denik zerbait lortzeko. Beno, hori ikustear dago. Zerbait gehiago? Bai, hona hemen azken albistea. Agriparen txerto berriak arazoak sortu izan ditu gaixotasun berria sortuz, isa gripea. Kalera ahalik eta gutxien ateratzea gomendatzen dute medikuen. Gaixotasun berri hau izugarria omen da eta. Eta orain goazen berrieroekin. Gaur izan ditugun berriak nahiko eroak izan dira, baina presta zaitezte hauetarako. Zer kontatuko diguzu gaur, Maide? Gaurko honetan animaliei buruzko berrieroak dakarskit. Prest? Noski, irrikitan gaude. Arratau eta katu baten historia kontatuko dizuet hasteko. Txinako katu batek arratoi txiki bat adoptatu du. Arratoia bere beste katakume guztien modu berean tratatzen du. Modu honetan katua eta arratoiaren mitoa beti betetzen ez dela ikusten dugu. Bai berrieroa, nik hori ikusiko banu ametsetan nengoela pentsatuko nuke. Horrez gain, oraindik eroago den berri bat iritsi zait. Taiwanen autopista garrantzitsu bat itxi behar izan dute milioika tximeleta direla eta animal hauek migratzen ari dira eta autopista honetan igaro behar dira. Kotxeak egingo balira milaka tximeleta hilko dituzke. Aztu aurretik, eskerrak eman nahi dizkizut Maide ekarri dituzu goxokiengatik. Benetan gozoak dira. Ez horregatik, gozoki horiek sari bat irabazi dute. Zizaleekin egindako lehen gozokiak dira. Zer? Zizarekin egindakoak, puah! Sentitzen dut. Orain, deskribapen batzuk esango ditut eta ea norote den asmatzen alduzuen deiekin. Telebistako programa batean parte hartzen duen andre bat da. 40 urtetara ez da iristen, baina gehiago dituela dirudi. Ahots grabea dauka. Zezen hiltzaile batekin ezkondu egitzen eta berarekin izan zuen alaba asko maite du, eta berarentzat importanteena da bizitza honetan. Norote da? Orain, erlaxatzeko eta para egiteko txiste batzuk botako ditugu. Ama, badakizu, nire idazlanak zeharo unkitu duan dereñoa. Benetan aldiozu? Bai horixe, negargarria dela eta pena ematen duela esan dit. Orain, asmakizun pare bat ditugu, asmatzen dituzuen, deitu heldurik gabe. Ahorik gabe txistu egin dezake, hankarik gabe korrika egin, zurre aurpegira utz egin, baina zuk ikusi ez. Zer da? Lainoa alda? Ez, lainoa ikusi dezakezu. Haizea da, ez da? Bai horixe. Beno zorionak irabazle guztiei eta gaurkoz nahikoa dugu. Abesti batekin agurtuko gara. Hurrengora arte lagunok, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Baina zer, ez da, horretu da. Baina batek dugu. Bai, hori zuen zan. Bueno, arte.